jendetsuan erantzuteari. Dakizuen bezala, Irimo inguruan bi eoliko ibiltzea nahi ditzue, eta horren aurka edo egitasmo horren kontra nina izan sortu zen erritxi Irimo Meaka herri plataforma, eta hainbat ekimenen artean, gure ingurunea zaindu nahi bat badeu. Holako megaproiektu bat, gehiagizkoa igual, ez? Eta eremu natural baten gainean hori suntzitzen. Badauzku beste megaproiektu batzuk eta nahikoa, ez? Nahikoa dela esan honekin. Ez mendi buelta batekeko inguru giro hori ez, zaldik eta horko animali guztik ez, nola bizi edo non bizi edo ez. Zutabia izango litzake Plazainoko ilara hori eta guztira 115 metro izango litzuzte. Eta gero, egalak izango liake zara altera doian saliente hau, beti altarte para jo eta frontoian. Eta egalen distantzia edo pixea laneko metrokoa. Kalkulu eginda, nahiko errekonturatu nahan, 200 metroainoko alturia nahiko duela errota horrek, eta beraz, izkolako edugaino lau altxazio bat izeko diela zuela. Baigae kontra, enpresari eta aberatzak hartu eta nahi bezala natura agune bat ustiatu. Guretzat importantia da, bai Urretxu aldea, bai Zumarra aldea, eta bai Antzula aldea, azkenean gure espazio natural bat da, azkenean, naturarekin harremanetan, gustua sentitzen gara bertan, eta dauzkun leku bakarren eta ikua hipotekatzia eta guztiz kaltetzi izango litzake, ez litzake izango gaur egun ezagutzen duen eremu hori, eta horren defentsan gare, azkenean, gure lurren defentsan, eta azkenean, bertan esan daen bezala, enpresa handiako, enpresaria handiako, kapitala handiek, itxia nahi dabe negozioan kontra gare, ez gare berriztagarrien kontra, gaina bai gauzak gola itxean kontra. Irimo neolikorik ez!